Orain, kantu txapeletaria zela nago dugu. Beraz, partaideak ateitezkoa gertatu dute. Honi egoten duzuen mikro hauen eta esan diozue ze kantu abestu duzuen. Musikoak prestatu daitezen. Beraz, beste barik hasiko gara, lehenko kantu txapelketa honekin. Lehenko taldia, eta etxago dituzten, Mariko, Marian, Aitor, Angeli, Mika, Cirilo, Edorta eta David. Aber, onduko izan anuntza. Aitor, oso ondo, venga, Aitor eta Adriano, mesedez, Mariko. Hor, badatoz danak atzien, animo, zaude, itxutzen gauzeka. Mesedez, parte-hartzaileak egon zaitxe zehenen, bestela musetringo da, eta bero zazpietan baletria daude, venga. Bera, bitartean, gure kuadrilan badau bat, ondala urte bete zitzuela, ligotetak bat urte eta jubilatu inda. Horregatik, Manol hori, abestuko dugu kanon artean, zorionak. A ber, zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Manolo, zorionak beti. A ber, guria da. Guria da, denon artean egin behar dugun zerbait. Guria bestia da, denon artean egin behar dugun zerbait. Beraz, hemen dauden gazteak, lehenengo ingeran jarrita dauden gazteak ere, gurekin batera abestuko duke. Eta gestiok jarraitu guk egiten ditugun gestua. Bale? Denon artean egingo dugu. Bale? Bi eta hiru. Antzerke otorriro eta txingura, bakarko txikira. Talde bat, bai.
Txaloa, mesedez. Let's go,
programak zuen bideoa. Rico de Noriega, Visiko aizongi. Visiko aizongi. Eraua eraman bezala interesatua. Interesatua. Nire izango den nire gustokoa, nire gustokoa eta sasoi honekua. Bueno, betimazte konatuta protestante lotzagabiak igo daizigela, ez da naizela. Eta prest, ensortzi taldia.
Edukia gero eta hobiena, ben sortzi tapituak hemen dauz, bai, badauz. Eta preparau txurriz taldea. Badau txurriz talde, txurriz ez da. Bueno, atxabatarrak, preparau zare atxabatarrak Bueno, venga, vecinoak inde, fundamentu portago eta, Bueno, naikiruen gauz danok eta basagoztien animauta, baina txistuekin atxabatarrak ez ditzuko animau. Nik uste dut igual txalobero bat emonten botzau animautu egin. Eta prepara horret bezala, Asier eta Atatxe. A ver, musoze. Apur bat prepara.
elgarretako, ero lasaiketako, ero faltan sartzeko. Batean batean gurosue beste kantun bati, talde batek garatatu dira. Asier eta Tatzen, hemen zauzte. Danoratien kantu bat kantoko, denboria itxiko, bale? A ver, zogaten bozkue. Bueno, ya que liburu apatillo ditugu, liburu nago bat dugu, Ego kanto estandarra, auteiatu, Eizen auteiatu. Liburu dito zazpigaren horriak.
erabaki hartu aurretik, Urdaiazpikoen zozketia egonda edo asmatu izan zenbat pisu euken, esan goztu horretak zen izendan irabazlia. Mila esker apostuen duzuen guzti hori, mordoa jaso dugu, baina bakarratik asmatu dago. Nahikoa meritu, pisu ezaktua asmatu dago. Urdaiazpikoen pisua da, 7 kilo, 200 eta 30 gramo. Akordatzen da zeinek esan dagoen hori? A ver. Bueno, Lore gerenuk esan dago. Ez dakit akordauko dandeta edo ez, baina hori izan egin dago, eta Urdaiazpiko beretzeko da. Ez dakit lanpetuta ibiliko dantikizio duten edo beste zezetan, baina bueno, badatorra ez paremen bere familietarteko ez? Oinez datorrela. Eta ditxo ni bihotza, 7 kilo. Bueno, epaimaisan erabakisa da, danok ondo ebizariela, ez dala biherrizua kanpotik kontrateti agenteik erakutsi dauela herrikuak bekapaz garela animazioa jarteko herrizien, eta nik uste dut lehenengo gauzia danondako txalobero bat. Baina, honeik, zorrotzak die eta gainera guztoko dauen musikia jotia eta empate da. Orduen, empatia desenpata hori bida. Eta empata hori dozuen bi taldiak etorri osue barriro beste kantu bat kantetan, diferentia. Hortan, empatien sartu dien taldiak die txistularizak eta bekarisuak eta Cuba Libre. Aurrera bat, horrenuta. Joseba Errasti ikusten bozue hortik, esan etorko. Joseba Errasti mesedez. Gauza bat esan dituet, lengua ensaio dindu. Oigua ez. Julen, mesedez, Julen Asier, mesedez, etorri gurekin. Txalo bat, Julen eta Asier, mesedez. Etorri, venga. Julen Asier, mesedez, etorri. Jon, Asier, Julen. Txalo. Espera, Elena.
egin bidaue kantua. Kantarize, kantuen dakiz eta musikuk dakize joten. Oye, tú que dices que mi patria no es tan linda. Oye, tú que dices que lo mío no es tan bueno. Yo te invito a que busques por el mundo otro cielo tan azul como mi cielo. Una luna tan brillante como aquella que se filtra en la dulzura de la caña. Un niño que vibra en la montaña. Un rubí, 5 franjas y una estrella. Un niño que vibra en la montaña. Un rubí, 5 franjas y una estrella. ¡Qué linda es Cuba! Que la defiende, la quiere más. ¡Qué linda es Cuba! Cuba, qué linda es Cuba. Que la defiende, la quiere más. ¡Qué linda es Cuba! Lindo es su cielo, lindo es su mar. Mi Cuba es faro de libertad. ¡Qué linda es Cuba! Cuba, qué linda es Cuba. Que la defiende, la quiere más. ¡Qué linda es Cuba! Cuba, qué linda es Cuba. Que la defiende, la quiere más. Cuba, qué linda es Cuba. Que la defiende, la quiere más. Cuba, qué linda es Cuba. Que la defiende, la quiere más. Hombre, Euskadi también es muy linda, Bueno, burua uste ongizekin ibili musikalizek, baina erabaki dauen San Pedroetako lehengo kantu txapelketako irabazliak Txisturarrizak eta Bekari Suetxago! Zundure Europa Zarisa, Arantxa Ordugoza egungo dauena! Mesedez, Txisturarrizak etorri zaitzazen Zarisa jasote. Txistu batzuk erosteko dagoetu eta, venga! Guria, ez da faktorrek izan, faktorrek izan da.